guazen. Gazte honai, bezitzara mantzulu horrekin. Honik ez dakizei komunikaipen, Beti egu handio rebiztia erazten da. Horrek ezak, gure ausoko katuen izanean. Bai gara jonak. Ama, guazen bazkaikera. Ama, guazen bazkaikera. Venga ume bazkaikera. Bazkaixain jarautak. La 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 la. La la la. Profilo dau. Hau egin diteke, hau ez da posible. Aurrufi, zurekin naiz beti. Hilda, Hilda, gure katuen. Heinda, Ana, teia zaiela. Zer, mezetara? Hain dutu ez antzitea? Hilda, Hilda, gure katuen. Ai ama, ketua eginela. Ez izan hau favorez. Ai ama, guazen Maria Luisa abizaikia. Bueno, guazen behana, zelango da, bestela. Hilda, Hilda, gure katuen. Rufin, testamentu eitera goia. Pasada bai? Amamazako, amamazako, hankak eta buruen. Aitzezako, abarkak eikeko narruen. Mantxointzako, tripa barruen. Hoxe data, katuen testamentuen. Hore, garrizia gure garaixak. Jode, arrazia kontue. Bueno, bakitzu gaztiak, guasopa ez erabili. Zopi jantzuna, bero makin